Lehenik eta behin, doakiera hemendik Euskal Herrian, Espainiar Estatuan, Estatu Frantzisean baituta dituzten Euskal Presoriesari eta Deportatuari gure besantzaderik dagoen. Izan ere, Euskal Preso Politikoen kolektiboari agertzen galtzaio gaur hemen. Gazteon elkartasuna eta kompromisoa helarazi asmoz. Baina ez hori bakarrik. Gaurkoan, 90 eta 2000ko hamarkadan jaiotako 100 gazte batu gara belaunaldi gisa hitz egiteko. Mezu argi bat zabaltzeko. Euskal Herrian gatazka politiko armatuaren ondorioak bizi dituen azken belaunaldia izan nahi dugula eta behar dugula. Askatasuna dugu helburu eta euskal preso, ieslari eta deportatuek kalean egon behar dutela alegia. Eta preso eta ieslaririk gabeko Euskal Herriaren alde, bakean eta askatasunean biziko garen Euskal Herri askea aldarrikatzen dugula. Ulergaitza egiten zaigu bere burua demokratikotzat duten estatuek oraindik ere 218 preso eta hamarnaka ieslari etxetik 100 kilometrora baituak izaten jarraitzea. Herri honen etorkizuna bakean eta askatasunean eraikitzeko oztopo nagusia da gure belaunaldiaren. Bentzat berriz askatasuna izea, baina hori gorkulertarazi etxean zain bakarrik edari usteun eta biuron eta lau daupa da. Konpromisoa da gure erantzuna. Duela 3 urte Euskal Preso Politikoen kolektiboak hausnarketa abiatu eta espetxeak usteko eta dispertsioarekin amaitzeko bidea marraztu zuen. EPPkarekin eta kolektiboak erabakitako ildoarekin atxikimendua adierazi eta gazteok zuekin jarraitzen dugula ozen esan nahi dugu. Elkartasuna da gure tresna. Eta horregatik jarraituko dugu astebururo astebururo senideei epeltasuna helarazten, bizitak errazten. Ez ditugulako inoiz bakarrik utziko, ez zaituztegulako inoiz bakarrik utziko. Maitasuna dugu eskertzeko. Herri hau maitatzeagatik lapurtu zitzaien askatasuna borrokarekin konprometitutako gazte belaunaldi osoei. Eta guk, herri hau maite dugulako eta zuek maite zaituztegulako, jarraituko dugu askatasunaren aldeko borrokan. Horregatik eta amaitzeko euskal gazteriari eta jendarteari euskal preso eta ieslari politiko guztiak etxean izan arte kalera ateratzen jarraitzeko deia luzatu nahi diegu. Hurrengo larun batean, herriz herri eta auzoz auzo kaleak beste behin ere betetzea dagokigu. Eta halaxe egingo dugu. Askatasuna, konpromisoa, elkartasuna eta maitasuna. Gora euskal preso politikoen kolektiboa! Gora! Gazteok zuekin!